Aernnova Aerostructuras aeronautika sektorearen garrantzi handiko enpresak Berantevillako industrialdean dituen instalazioak handitu ditu. Horrela dagoeneko gaur egun 20.000 metro karratu ditu. Lehendakariak instalazioak bizitatu ditu eta zein den Aernnovak egiten duen lana ezagutu du. Patxi Lopezen ustez, arrakastaren gakoren batek internalizazioan datza zeren eta industriarako ezinbestekoa den. Azken bolada honetan, sektore aeronautikoak emaitza oso onak lortzen ari da, eta sektore honen barruan, Aernnova indartsuenen artean dago. Berrikuntzan eta internazionalizazioan egindako aleginaren fruitua jasotzen ari da, eta honako hau beste asko jarraitu behar duten eredua da. Lehendakariak enpresei eta agente ekonomikoei elkarrekin, gobernuarekin batera, lan egiteko deia egin die, horrela uste baitu Lopezek, Euskadi Espainiaren barruan lider bihur daitekeela.